Oroituen behar da, oroitzapen bada eta gure historize da. Ondo da hitzen dana eta gogoratzen bide hori horre gauzat. Manifestazioen bai arte hori izan dut parte eta guzti behitzeiat eta sirenie. Urte asko lobak ekimenien murgildute gonaz eta parte hartzen. Eta adibidez, urtero, 4 minutuz, astran aurkitu zen sirena zarra, bombardak eta gunien aktibezan sirena hori aktibatzen dugu. Nik umetatik beti gogoratzen dutena da antzerkiz jaitxe zala batez, gero kandelan ibilbidie eta 4 minutuko sirenie. Bunker barruen sortzen da atmosfera berezi bat, gogorra, baina uste dut bierrezkoa. Urdizegaz hildakoak batzen, haitxe, tama errekan eta gero egontzan eskutatuta eta gero frantzizera joan ziren. Atxek eta mak, bombak eta jeusten zenien, eurek arrapalan bazerritik zedera joaten ziren, tallerezetakoa refugizora. Joan ziren ez zedera be, forure kanteraren jo, eta kaminoan topetan nida bene. Batzuk hilet. Badakit nire familikoak bertan egon zila Gerniken, baina isiltasun moduko bat egon da beti familizen eta ez tozkue transmisioan zuzen ikein. Gure baserri ze apur eta aparte eta daue herri zentrotik eta orduen lagunek eta gure baserrira ihes egin zuten bombardaketan. Esate ben, batan bateri entxiela buruek enduta futbolera buruegaz. Nik hori ez dut entzun gehiago, baina etxean bai entzun dut hori. Nire aitite agarrekoa zan eta beragerran egon zan sasoi horretan eta bueltarako baserririk ja esan egon, abere guztizek hile. Nire etxean asko bizi izan dugu gerra, amagaitzik. Joan zen iramumaz, neba umekin, frantzizera. Ez amumat aititek, baina euren anaiei arreba batzupe ibili behar izan zila eskapoan Lumo pareko mendizetatik eta famili betzan emakumie ordun egon zan sasoi horretan eta eskapoan 3 seme alabakaz uste dut izan zala. Hegazkinek eurek ez ikusteko da metraiadorakaz hiltzeko zulo baten behar izan biela emakumiek aurdun dagoela tripie tapeu alizeteko. Lobaken helburuetako bat hori da, ezta? Iraganien pasazana presente ukitzie berriro ez errepikatzeko olako gertaerak. Astra bebaideko gora adibide argize, arma fabrika bat zanagoen kultur fabrika bat bihurtu dugu. Lanain bidugu egunero gerrakaz amaitzeko eta batez be eskuin muturreko ideologia eta dauen fasismoan gorakadie edanon artien geldiarazteko.